Bueno, ta? Zeinek ikusi du? Nik, baina nire naiz dorgarrera sartuko, Baina kontua ez da zeinek ikusi duen. Kontua ze hostia ingo dugun asunto honekin. Bale, baina zerbait egin aurretik zer den jakin beharko dugu. Zen edaki? Agian ekarpenen bat edo hobekuntzaren bat ekartzen digu? Ekarpena agian, baina Euskal Estatu Feminista hobetuko duenik apenas dagoen. Hoi badakigu, badakigu zer lortu deun, badakigu zer dakagun. Argi dakaguna da, arazoa dakagula, eta arazoak ezabatu behar diala, eta kitxo. Bai, bai, ados, baina ikerlariekin ere egitzen dezakegu. Norbaitek badakiz zeharra jo den, informazio gehiago dakagu. Honena, zientzilari editu eta azken informea ikuste izango da. Sarradia zientzilari amesedez. Alu! Alu! Unilin guzte salutan. Alaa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 a
jas, soy altzandana.